Hor naiz ni? Nola? Asko posten naizuek ikusteaz. Baldakizuen gaur segunde. Gaur Euskararen eguna da. Euskal Herri osoan ospatzen da. Eta gaur inoiz baino gehiago euskaraz hitz egin behar dugu. Zoritxo batek esan dit, abesti bat ikasi duzuela. Egia alda. Eta dantzan ere ikasi duzuela. Prestat zaudete dantzan egiteko. Baina ez dute zer entzute, prestat zaudete. Bueno, ni adi egongo naiz begira. Ea nola egiten duzuen dantza. Bale? Ea ba. Hori, zetrebeak zarete! Zeondo egitu zuen dantza! Asko gustatu zain, ikaragarri pila gustatu zain. Eta zuen omenez orain, iritzi bat botako dut! Oso ondo egitu zuen dantza! Eskerrik asko! Zoritxo batek esan di, Durantziko eskolan euskaraz hitz egiten duten hau da, gero eta gehiago direla. Ez eskola bakarrik, kalean ere euskaraz hitz egiten duten elkarren artean. Etxean ere bai. Eta ni oso pozik nago zuen. Bueno, laguntxoa. Prest al zaudete dantza egiteko? Baietz esan alduzue? Berriz egingo aldugu? Bueno, oraingoan, hobeto egingo dugu gainera.